Ba, nik uste dut sobera ja demostratu dugula kooperaziorako aukera ematen den momentuan EH Bilduk erantzunkizunez jokatzen duela herri honekiko eta herri honek dauzkan erronkekiko. Eta uste dut atzo frogatu genuela beste behin. Beste behin. Eta uste dut hori, ba, mai gainean jarri behar dela eta azpimarragarria dela. Baina kontraprestazioan, ba, gaur ikusi dugu, gaurko plenoan, nola osasunarekin lotutako gai zehatz baten, eta hain zuzen ere, atzo, bertan, osasun mailan egin zen akordioarekin guztiz koherentzian zetorren proposamen bati, nola erantzun zaion. Eta ez bakarrik, kasu honetan, ba, emergentzitako egoera bat zuzentzeko eta publifikazio bide bati azterketa, aukera emateari uko eginez, baita ere esango nuke nola erantzun zaion proposamen honi tonuan, ez? Uste dugu erretorikatik ekintzetara pasatzeko momentua dela. Eta erretorika ondo dago, baina ekintzak behar dira, koherentea direnak erretorika horrekin. Eta honek berak balio du eskuartean dauzkagun gai nagusientzat. Aurrekontua direla, zein fiskalitatea dela. Ze atzoko iragarpena da iragarpen utzo bat. Fiskalitatearen inguruko itunarena, ez dakigu zeintzu diren termino zehatzak, ez dakigu zea adostu duten, baina badago prentsa ohar bat, non retorika bat jasotzen den. Baina hau ez da retorikitarako momentua, hau da, ekintzetara pasatzeko momentua. Eta gaur, aurrekontu proiektua aurkeztu gobernuak, eta aurrekontu proiektua beti da, onena. Aurreko urtekoa baina handiagoa, beti dauka antzerako retorika bat, aurrekontu proiektu batek. Baina hau ez da erretorikarako momentua, baizik eta ekintzetarako momentua. Guk ez dugu aurre juzgurik egiten. Ez dugu aurre juzgurik egingo. Ez fiskalitateari dagokionez eta ez da ere aurrekontuei dagokionez. Beraz, oraindik ez dugu ezagutzen. Zer den adostu dutena fiskalitateari dagokionez, ezagutzen dugunean baloratuko dugu eta ezagutaraziko dugu zein den gure iritzia. Oraindik ez dugu izan denborarik aurrekontu proiektu aurkezteko, beraz, ondo aztertzen dugunean, egingo dugu balorazia. Baina ez dugu aurre juzgurik egingo. Eta egin halko genituzke aurre juzguak. Eta interpretazioak. Zadibidez, fiskalitateari dagokionez, atzo bertan, ba, beste notizia bat ere egon zen, Espainiako Kongresuan, eta da, ba, enpresa energetikoa eta bankari, eta bankaren irabazien gainean ezarri nahi den, zerga hori bertan bera utzi zuela gobernuak, EJ eta juntzen eskaerari jarraiki. Eta norbaitek interpretatu halko luke, atzoko prentsa horra, ba izan zela, kontraprestazio bat EJak PSRi eskenia gobernuak atzo EJ eta juntzen eskutik bankaren eta enpresa energetika handien zerga bertan bera utzi izanagatik. Hori izan halko litzateke interpretazio bat, baina guk ez dugu EJ eta PSek fiskalitatearen inguruan egin duten itun hori aurre juzgatuko. Aztertuko dugu dakigunean, daukagunean esku artean, eta horren arabera, egingo dugu gure balorazia. Guk ez dugu aurre juzgurik egiten. Hori da gure politika egiteko modua, eta mantenduko dugu datozen lau urteta. Beraz, informazioa daukagunean, lasai aztertuko dugu. Egiteko moduari dagokionez, jardun bideari dagokionez, bai badaukagu zerbait esateko. Ze, izan ere oso deigarria izan da. Atzo aurkeztu zena da, paktu global bat, hiru herrialdei eragiten diena. Hain zuzen ere, paktu global bat da. Oraindik ez ditugu terminoak ezagutzen, baina omen adostu dutena da, egin dute akordio politiko bat, EJak eta PSek, hiru batzar nagusitan onartzeko norma foral bat. Da? Hori da, paktu global bat. Orain dela 15 egun etxe honetan bertan lehendakariak esan zidan niri, esan zigun guri, gure proposamena, hau da, politika publikoak harmonizatzeko paktu global bat osatzea hiru herrialdeei afektatuko ziena eta lau instituzio nagusiei afektatuko ziena, hori zela edo ez ezagutza, sistema instituzionalen ez ezagutza, edo, are okerrago, ba, errespetu falta gure sistema instituzionalari. Eta atzo bertan, hain zuzen, iragarri zuten, paktu global bat, EJak eta PSek fiskalitateari eragiten diona. Beraz, hori bai oso deigarria egin zaigu aste honetan. Baina, badaukate arazo txiki bat, eta da, borondate demokratikoak
hiru herrialde hauetan utzi duen argazkia. Eta horren borondate horrek, horren ondorioz, AJ-ak eta PSek ez daukate gehiengorik ez Gipuzkoan eta ez da Araban ere. Eta ez behar dute hirugarren baten parte hartzea kasu honetan, adibidez, reforma fiskal bat egiteko edo adibidez aurrekontuak onartzeko. Eta guk uste dugu erreforma fiskala den sakonera handiko erreforma politiko bat ezin daitekeela, hasi EH Bilduri gabe. EH Bildu kanpo utzi, EH Bilduk irabazi zituen azken hauteskundeak Gipuzkoan eta Araban. Edozein kasutan hirugarren eragile politiko baten parte hartzea behar du erreforma fiskalak edo aurrekontuen onarpenak. Uste dugu EH Bilduk hor egon behar duela. Eta hortara datur guk egin dugun proposamena. Harmonizatu behar baditugu politika publikoak, bai diru sarrerei dagokion, ez da bai gastuari dagokion, ez? Hasi gaitezen hitz egiten. Zein da arazoa ez hitz egiteko fiskalitatearen inguruan? Gehiengoak artikulatu ditzakegun alderdiok. Zein da arazoa ez gaitezen hasi jada hitz egiten fiskalitatearen inguruan? Zergaitik ez hasi hitz egiten eta negoziatzen fiskalitatearen inguruan, erreforma fiskalaren inguruan. Eta zerraitik ez, zaintzari dagokionez, transizioko sozialari dagokionez, edo etxebizitzari dagokionez. Hori da guk egin dugun proposamena. Eta beraz, beste behin, egin nahi diegu dei bat, elkarrizketarako eta negoziaziorako.